gazte denporan, euskaraz ikien duguk. Eta hori, gure kastigo izan izan, hay que hablar en castellano, hay que hablar en castellano. Egun biderrero, berreun biderrero aintzuzkun. Zigorra. Eta, gure eke egun bate juntzako, sartzen. Oba ez da, egun biderre, horren, ikin nahen netria ez badik, letra honaz, kaligrafizia honaz da. Gitxia epintia, oba ez da. Horri junta esatzen, baina, bueno, hori anedota bat zan. Hori jarretuan politika bardinaz, osea. Odiaga, zuekin esan txarto porta. Ez. Ez zeuen kejai. Baina egizi da, batzuekin oso gogorra izan zen eta kriston palizia da mote bazen. Batzuei. Urre? Baixoek orduan, egurre? Bai, goikoepe bai, Goikoepe bai, jebekoepe bai. Maistrak ez. Nik okitu zen maistrak ez.